Zestoako udalerrian, Ekainberrirako bidean, Lili Iriakez familiak eraikitako 15. mendeko jauregi gotiko dotorearekin egingo dugu topo. Eraikuntza jauregiak berak, ari itxatxita dagoen Lilibea etxeak eta errota batek osatzen dute. 15. mendean burdinola bat ere bazegoela ziurtatzen dute agiri batzuek. Denboraren joanak eta urri xuriek gogor zigortua, erortzeko zorian zegoen Lilik, 18. mendean zuen itxura hartu du berriz ere, Ekain Fundazioak eraikina zaharberritu baitu. Orain egin dugun rehabilitazio zaharberritze eta sendotze lan hauetan egin duguna da kendu desitxuratzen zuten elementu guzti horiek eta egin diana da sendotu jatorrin eta garrantzitsutzat eta elementu importantienak sendotu eta rehabilitatu, zaharberritu dira. Gipuzkoako Foru Aldundiak 2006an ikerketa historiko arkeologiko bat egiteko enkargua eman zion Agustin Azkarateri, arkeologo eta EHUko irakaslea denari. Azterketen helburua Lili jauregiak izan dituen erabilerak, eraikizeneko data, mendeetan egin diren eraberritzeak eta horiek eraikinean eragin dituzten aldaketak zehaztea izan da. Azterketa historiko horretan oinarrituta gero arkitektoek egin dute lan. Lierni Altube eta Pedro Artolazaga arkitektuek zuzenduta, eraberritze eta kontsolidazio lanek 9 hilabete iraun dute. Ia lanak hasi baino egun bat lehenago arte izan da Lili bizitoki, baserri erabilera izan duelarik gaur egun arte. Lilibeak oraindik baserri erabilera du. Urteetan zehar eta garaiaren arabera, Lili jauregiaren erabilera aldatu izanak estrukturan eta barne banaketan ere aldaketa asko elkarri ditu. Bereziki egin dena da, kendu dira elementu desitxuratzaileek, esan ditugun barruko banatze horma horiek, komunak, hemen zeon patioa tapatzen zuen galeria ere eraitsi da, beste gehigarri batzu zezkan oiategik eta oso berriak eta baliorik gabekoak oiadanak eraitsi dira, eta egin dena da bereziki harrizko hormak eta egurrezko egitura sendotu. Garai baten uste zen Lilibea 14. mendeko dorretxea zela eta Lili bertako jabeek ondoren eraikitako jauregia. Agustin Azkarate arkeologoaren azterketek aldiz, hipotesi hori baztertu egin dute. Hala, esaten du, Lili eta Lilibea une beretsuan eraiki zirela eta Lilibeak Lili jauregiari ematen ziola zerbitzu. Bere garaian, lehenengo eraikina izango zen, orain ikusten ari gehan eraikin edo sala nagusia hartzen duen eraikin hau, eta sukaldea hartzen duen area inguru hori, ez? Ele bat izango zen, eta Lilibea jatorrian usten da hemengo zerbitzu erabilerak egingo zituen eraikin bazan. Bere garaian uste zen, dorretxe hori bazala 14. mendekoa, baina badiruri azken estudioek esaten dutela ezetz. 15. mendekoa dela eta Liliko garaikidea. Gero, 18. mende erdialdean egiten dena da, hemen zegoen eraikin egurrezko bat, atxikita, Lilibe eta Lili artean, zerbitzuzko erabilera zituenak. Jauregiak bere historian zehar 5 fase bizi izan ditu eta 80 esku hartzetik gora. 18. mendean egin zuten esku hartze handiena, gaur egungo itxura hartu zuelarik. Orduan, iparralderuntz eta mendebalderuntz zabaldu zuten eraikina eta solairu bat gehitu zitzaion. Eta 18. mende erdialdean eukitzen duena da bere transformazio handiena. Altueran altxatzen da, iparraldera zabaltzen da Lili eta Lilibe arteko gune hori hartuaz, eta mendebaldera itxi egiten da patioa moduan itxiz. Hortaz, eta esan dugun bezala altura gehiago hartuz. Fatxadan ikusten da jatorrizko kornisaren arrastoa ikusten da, eta gaikaldean egiten dena da bi garitoi artean zeukan kresterio bat. Harrizko gurutzedun kresterio bat zeukan, gaur egun Narros jauregiak daukanan antzekoa. 18. mende erdialde hortan esango genuke eraikin honen apogeo edo momentu importantien ematen dela. Bukaeraldea ematen dunezian
alokatu egiten da jabe desberdinei eta horrek bere erabilera aldatzen du. Erabilera representatibo bat izatetik pasatzen da baserri edo erabilera produktibo batetara. Horrek eraikinaren eraldaketa suposatzen du eta erabilera horrek eraikinarengan eragina dauka, ikusi den dugun bezala sarrera desberdinak irekiz eta bere funtzionamendu guztia aldatuz. Eta azkeneko aldaketa nagusia 20. mende erdialdean ematen da, egokitzapen nagusiak egiten dialako, bai intimidadea eta bai konfortaren ikuspegitik komunak egiten dira, barne banaketak egiten dira, gelaketa egokitzeko, sukaldeare egokitu egiten da, eta hori da transformazio handiena. Funtsean, hemen ikusten nahi geana da, 18. itxura antzekoena. Egia da, patio aldea, mendebaldera dagoen gunea erorita dagoela, eraitsita dagoela, egin duguna da sendotu mantendu daitezen dauden estrukturak, baina egun ikusten nahi geana 18. mendeko eraikina izango litzateke, 18. mendeko Lili. Lehen aurreratu moduan, Lili eta Lilibeaz gain eraikinak errota eta burdinola bat ere bazituen. Etxe solariegak edo jauntxoen etxeak lotuta baitzeuden errota eta burdinolekin. Jauregiak eta etxe, hau bezala etxe solariega edo horiek oso lotuta zeuden 16. mendean batez ere bere indarra edo bere inpoterea zetorren bai burdina eta bai errotan izatetik, eta badirudi dokumentatuta daudela Lili jauregiak 2 errota eta 2 burdinola izan ote zituen. Errotatxo izango litzake horietako errota eta hemen inguruan kokatuko zen beste burdinolatakoa bat, eta beste errota eta beste burdinola gaur egun Ekain Berri dagoen toki horren parean dago presa, bai hornitzen zituena burdinola eta errota horiek, presaren antepara dago eta kanalen aztarnak. Eta hor kokatuko litzateke beste errota eta beste burdinola. Jauregiaren egoera oso zen kaskarra lanak hasi zirenean. Egurrezko egitura, aritza, uste baino okerrago zegoen. Jatorrizko egitura ahalik eta gehien mantendu da eraberritzean. Eskailera nagusia berria eginda, zegoena etzelako jatorrizkoa eta oso egoera txarrean zegoelako. Harrizko hormak berriz, kareharrizkoak dira, harlanduzkoak fatxada nagusian eta harlangaitzekoak gainontzeko hormetan. Harrizko hormak tratatu, harriaren garbiketa egin, eta fatxada nagusiko zartadura nagusia konpondu egin dituzte. Ekain Fundazioak eraberritu du eraikina. Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza eta Zestoako Udala dira fundazioko kide. Orain dokumentu zaharretan oinarrituta eta diputazioak dituen altzariekin eraikinaren barrukaldea jantziko dute. Datorren urtean, urtarrilean, herritarrendako zabalduko da Lili jauregia. Hemendik aurrea egingo duguna da egokitu bere garaian izan ziteken bezala, palazio erabilera zueneko garaian izan ziteken bezalako hornikuntza bat egingo da dokumentazio historikoa oinarri hartuta eta Aldundiak daukan kolekzioa aprobetxatuz, eta nahi dana da Ekain Berrikin batera erakusgarri egitea 2011tik aurrea.